Gaur hasiko da Aleiako Elorri pilotalekuan lauterdiko txapelketa nagusia eta hilaren 16an jokatuko da finala oraindik ere zehaztu ez den lekuan. Beno, beti bezala pilotariak errepasatuko ditu, lehenik eta behin Iker Larrazabal, bere beste txapelketa bat Larrazabalentzat goi mailan, lauterdian oraindik ere ez da nabarmendu, buruz buru askoz ere gehiago, baina sakean azpitikan mina egin dezaken pilotaria, aurrean distantzia laburretan ere bolea ikeragarria duena eta horrekin mina egin dezakena, armak baditu, ea nola moldatzen den. Iraizu Bizarreta orain arte gehien lauterdian nabarmendu da eta horregatik iritsi da goi mailara eta horregatik sartu zen joan den urtean final laurdenetako ligaiskan eta besteak beste naiz eta Artola azkenerako hautsi egin zen Artolari ere irabazteko gai izan zen. Beno, ez da behar bada pilotari indarsua, baina bizia bai, efektuarekin min handia egiten duena, defentsa ona duena, sakearekin ere min egin dezakena, ea ze papere egiten duen. Joseba Ezkurdia, urteak aurrera joan ala ere 3 txapelen jabe da, eta naiz eta joan den urtean Artolak kanporatu zuen, lehen final 8 horietan, aurten ikuste arantza hori ateratzera joango dela, ez du baldintza errazenetan egingo, atzelari jokatzetik bai dator, eta ez dakigu zenbat entrenamendu egingo zituen lauterdian eta abar, baina hortxe gaur sartuko da txapelketan, eta ea nola moldatzen den, bai baitakizkigu bere doaiak. Aitor Elordi, azken urteetan buruz-buruko txapeldun izan zenetik behar bada ez da hainbeste nabarmendu, lauterdian beti pilotari arriskutsua, gainera lauterditik sakeak egite horrek nik uste mesede egin diezaiokela, eta gero teknikoki azken boladan modu oparoan dabil, beraz, ea nola moldatzen den. Dario, ez da lauterdia bere modalitatea buruz-buru askoz ere gehiago jokatzen du, baina azpiko kolpe horrekin eta edozein egin diezaiokemin. Javi Zabala, pentsatzen genuen ez, baina aurten Sanferminetan maila aparta eman du finalera iristeraino, Altuna eta Peio Etxeberria garaituz besteak beste, aparteko maila eman du, sakez minikeragarria egiten du, bolea ere ona du, teknikoki ere asko betu du azken urte honetan, ea eskuek errespetatu eta paperon bat egiteko aukera duen. Iñaki Artola, joan den urtean ez zuen, multzo fasea igarotzerik izan, eta urten final 8etan sartuko da ondorioz buruz-buruko finalista, binakako finalista, bietan partida oso onak egin baina txapela ez du irabazterik izan, ea lauterdian zer moduz. Joanes Bakaikoa beretzako beste aukera bat goi mailan nabarmentzeko, oraindik ere ez du lortu hori, zaila izango du, baina lauterdian beti edozein lanak ematen dizkion pilotaria da, eta honi tantoa sartu egin behar zaio defentsa aparta baitu. Erik Jaka, modu une oso oparoan datorrela iruditzen zait. Iztuetarekin batera San Mateo torneoa irabazi du, uda oso ona egin duela esango nuke, nabarmentzeko uda, teknikoki ez dago barkatzeko eta horrek lauterdian asko egiten du, sakearekin asmatzen duen eta nik uste dozein min egin diezaiokela. Peio Etxeberria, behar bada ez du nerik onenean harrapatzen, aurtengo lauterdiko honek, baina egungo azpitxapelduna da eta errespetu guztiz jokatu behar zaion pilotaria partida guztietan, saketik hasita boleaz ere min egiten du, defentsa aparta duanka bikainak, Jokin Altuna, naiz eta joan den urtean ez zuen finalera sailkatzerik izan, 7 aldiz izan da finalean, aurkezpen gutxi behar duen pilotaria, artista, eta aurten ere favorito nagusia izango dena, naiz eta jada hori amaieran zehaztuko dugun, eta Jon Ander Peña, lesiotik itzuli berri, ea zer moduz moldatzen den, aurtengo Sanferminetako txapelduna bera da, Lasoren lekuan bera izango da multzo buru, ea partida bat gutxiago jokatze horrek mesede egiten dion. Larrazabal Zubizarreta, jada guazen pronostikoarekin, Larrazabal Zubizarreta nik hemen Zubizarreta ikusten dut favorito, Ezkurdia Elordi hemen Ezkurdia, beraz Jaka, Peio Etxeberria, Zubizarreta eta Ezkurdia izango lirake lehen multzo horretan, eta bigarren multzoan Altuna eta Peñarekin batera, Dario eta Zabalaren arteko horretan Zabala ikusten du favorito, eta Artola eta Bakaikoaren arteko horretan Artola. Honen bestez, Jaka eta Peio Etxeberria iruditzen zai sailkatuko direla lehen multzo horretatik, eta Altuna eta Artola multzo horretatik urrenez urren ari naiz esaten, eta Jaka eta Peio Etxeberria ere urrenez urren. Honen bestez, Jaka eta Artolaren artean izango litzake finalerdian, nik hemen Jaka ikusten dut favorito, eta Altuna
eta Altuna eta orain esango dut. Altuna eta Peio Etxeberria, eta hemen Altuna ikusten dut, final Altuna eta Jaka, eta nik uste Altuna izango dela txapeldun. Ea zer gertatzen den, gaur gauean hasiko da txapelketa, bihar izango ditugu seguraskien analisiak, baina horixe, berriro ere, txapelketa zirraragarri eta eder bat ikusteko asmotan gaude.